Gizakiak subjektu oso kuriosoa, oso kuriosoa. Eta iazainek ulertzen duen egoera non, gaigan inguru batin bizitzeko, eta gaina inguru berdina izan diteke, bino pozik bagaude ingurua zoragarria iruditzen zaigu, inguruko mendiak erakustetugu, inguruko natura, bakia, lasaitasuna, bino urduri baldin bagaude, inguru honek dakan edertasun hori dena ez da konturatu ere ez gaiten. Zein da proposamena? Guk erabaki zeri jarri arreta. Zeri jarri nahi oso arreta? Hemen ikustezun zuaitzai, mendilai, odeiai, entzutentzunai, usaitzentsunai, edo beste zeri? Zuren minei, zuren nahi gabiri, falta zaizunai, gustatuko litzaizukenai, azkarra egin behar nuke, hoi zure erabakia da, hor dakazu boteria. Zuk zeri erabakitzen zu arreta jartzia. Hoi handituko zaizu.